Euskal Herriko Tinder berria aurkeztu behar dizuegulako. Ligatzeko balio dezake? Bai, baina ez da hori oinarrian dagoen helburua. Gurekin dira Intza Gurrutxaga eta Javier Arriaga. Kaixo! Arratsaldeon, Intza eta Javier. Bai, arratsaldeon. Intza, zuek zehaztuko diguzue, Tinder eta Tinder ez dira gauza bera, ezta? Ez, hor hitz joko bat egin dugu, pixka bat bilatuz impresio edo inpaktu hori sortzea. Eta ez hain justu ez da Tinderrek duen helburua ez du, maitaleak sortzearen helburu nagusia ez behintzat. Baizik eta Euskal Herriko gazteak elkarrekin harremantzea eta saretzea da asmoa. Beraz, Javier, balio lezake agian maitaleak sortzeko, baina bereziki beste zerbait bilatzen da. Printzipioz gaztea saretzea da helburua, eta maitaleak sortzen badira, ongi etorriak. Nork abiatu du edo nork antolatu du Tinder hau? Bai, Gazte Euskaltzaleon sareak eta Euskal Herrian Euskarazek elkarlanean sortu dugun proiektu bat izan da. Ja, hilabete batzuk badara mazkigu proiektuaren, lehenik ideia bat egon zen, gero ideia horren lanketa, eta ja da, lehenengo harremanak gazteekin eta hilabete hauetan egin duguna. Javier, pentsatzen dut orduan utxune bat ikusiko zenutela, ala? Bai, ikusten genuen, Euskal Herrian saretzea geroz eta urriagoa zela, iparraldea eta hegoaldea geroz eta urrunagoak, eta aukera bazegoela gazte eragileak edo gazteak berriz euskararen inguruan saretzeko. Azkenean ere euskararen egoera geroz eta kezkagarriagoa da. Intza, nori dago hau zuzenduta edo nork hartu dezake parte? Bai, gazte hori begirako proiektu edo egitasmoa da, batez ere gazte antolatuta dauden gazte taldei begirakoa izan liteke gazte asanblada bat, jai konpartxa bat, hori jada antolatuta dauden gazte taldeak. Eta kontua da, Javier, zuek proposatzen duzu ekimen hau, jendeak izena ematen du, baina ondoren saretzea, ez da gauzatzea, beraien esku gelditzen da, ez da? Hori da, guk bikoteak egiten ditugu. Herri bikoteak. Hori da, adibidez, Etxarri eta Portugalete. Eta gero ja beraien artean, lantalde baten bidez edo beraien arteko komunikazioaren bidez, egun bat antolatzen dute, non elkar ezagutuko duten, eta jarduera ezberdinak egingo dira, ondo pasatzeko, hizkuntz ohiturak sortzeko eta kontzientzia sortzeko ere jakina. Eta nola egiten dituzu, bikote jartze horiek, nola aukeratzen duzu, Bai, hor galdetegi bat, parte hartuko dutenei galdetegi bat igorri diegu eta igorriko diegu. Oraindik, gazte talde batzuk eman dute izena, baina gehiago zabaltzea delako asmoa. Eta galdetegi horretan bertan, badago talde bakoitzak bere interesak, norbaitekin edo herri konkretu batekin nahi badute sortu edo aurretik sortuta baldin badago harreman bat eta hori indartu nahi badute, horretarako aukera egongo da. Eta gero guk batez ere bi printzipio edo bi oinarritan egingo ditugu bikote horiek. Izango da, lehen Jabik aipatu den modura, ipar eta hegoaldeko gazten arteko harreman horiek indartzeko, hoien arteko harremanak edo bikoteak osatzea, eta gero baita ere eremu soziolinguistiko desberdinetako gazteen artekoak. Ikusteko esperientzia desberdinak, euskaraz bizitzeko egoera desberdinak, eta hori dana partekatzeko baita ere elkarrekin. Javi, eta herri askok eman dute izena momentuz? Momentuz, hainbatek eman dute izena, lortu dugu 5 herrialdetatik, Lapurdi, Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, asanblada ezberdinek izena ematea, baina oraindik udara begira eta espero dugu gehiagok izena ematea. Eta izena orduan nola eman daiteke? Oraindik denbora dagoela esan duzu, ez da? Bai, hori da. Berez, uztailean zehar nahiko genuke izen ematea gehienak lortu, gero denbora izateko baita ere antolaketarako eta abar, baina, berandu dabiltzan entzat ere, abuztuan zehar nahiko malguak izango gara. Eta galdetegia bera edo esteka hori gure sare sozialetan topatu daiteke eta baita ere Euskal Herrian Euskarazeko webgunean. Bueno, Maitane, hortxe dago aukera, ez da? Ederra da, ze gaina saretze hontan hori, tendeu bakoitzak gurea egin oso zaila da eustea gauza askori, eta hemen saretze horretik eutxe egin gaitezke aurrera batera juteko, ez? Orduan, euste horiek ematen badie, ez? Harikatze horiek, derra benetan, hor jende animatzen dan, Bai, guk egia esan, lehenengo txanda honetan, gazte talde desentekin egon gara, eta lehenengo impresioa edo lehenengo harrera oso beroa izan da, eta jendeak gustatu zaio ideia, beste herri bateko gazteekin harremantze hori, eta
Momentuz ondo dijoa eta ikusiko dugu, a ber. Izena emateko zer egin behar da? Galdetegi hori bete, izena... Ze webgunetan edo... Bai, Euskal Herrian Euskarazen webgunean, hor sartu, Tinder izeneko atal badago, bertan galdetegia bete, 2 minututan betetzen da, ez da galdera askorik, eta listo. Eta kitxo, oso Alera hori. aipatzeko ere, bai, Gazte Euskaltzalen sareko sareetan eta EHko sareetan, badagoela ere hor esteka Hori da. galdetegirako. Sare sozialetan ere sartuta ikusi daitekela. Hori da, oso bai. ongi.